Kaixo berriz ere guztioi, bakoitza bere lekuan edo bere lekura hurbiltzen, ezta? Bigarren zatia, gaur goizeko bigarren zatiari emango diogu paso. Entzun berri ditugun islariek, edo aurretik entzun ditugun hiru islariek, larrialdi klimatikoak ingurumenean, naturgunetan, izango duten eraginaz jardun dute batez ere, baina klima larrialdiaren eraginak ez dira horretara mugatuko, eta horri buruz hitz egingo digute ondorengo gure bi adituek, gure bi gonbidatuek. Adriana Agirrezuk izango da, hitz hartzen lehena, arkitektoa eta hirigilea, hirigintzan, teknologian eta diseinuan dago espezializatuta, eta teknalian egiten du lan bere ikerketa esparrua, klimatikoki erresilienteak diren hiri eta lurraldeetan oinarritzen da bere ikerketa esparru hori, eta Europa mailako hainbat proiekturekin kolaboratzen du, administrazio publikoekin ere bai, hiri eta lurraldeak klima aldaketaren arriskuetara egokitu eta horiei aurre egiteko. Eta Adrianaren ostean, Markel Peñalbak industria kontuak izango ditu hizpide, Euskal Herrian, Alemanian eta Frantzian energia ingenieri ikasketak egin eta gero, Irlandako Center for Ocean Energy Research Institutuan egindako doktoretzari eta Amerikako Estatu Batuetako Pacific Marine Energy Center Institutuan egindako postdoktoretza egonaldiari esker, itsasoko energietan espezializatu zen. Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta Ikerbasqueko ikerlaria energia berriztagarri zein hidrogeno berdearen inguruko hainbat proiektutan dabil. Egia izan behar bada, kurrikulum hau guztiak irakurrita pixkat konplexua ere, sartzen zaio bati, baina horri aurre egiteko modu onena, entzunaz ikasta denez, entzun ditzagun eurek esateko dituztenak, esan bezala lehenengo islaria Adriana Agirre. Adriana, hirigintzan espezializatuta zaudela esan dugu, eta hain zuzen larrialdi klimatikoak ere bailarako hirigintzan eta lurralde antolamenduan izango duen eraginaz hitz egingo duzu. Aldaketa asko ekarriko ditu zentzu horretan, aldaketa klimatikoak? Bai, eta oraintxe bertan ikusiko dugu. Nere arloa da nola lurralde antolamenduan eta plangintzan klima aldaketaren egokitzaren ikuspuntutik zer egin dezakegun, eta presentazioa zer dioten adituek, klima aldaketaren kalteberatasuna edo zaurberritasuna eta arriskuan nola ebaluatzen diren, nola egokitu klima aldaketaren arriskuetara debagoienean, eta egokitzapen erantzun posibleak lur antolamenduaren eta plangintzaren bitartez. Orduan, zer diote adituek? Hau ja, honintzeko oso ondo esplikatu du, non begi zurien murrizpenaren arabera izango ditugu klima gertoki ezberdinak, eta hori ondorio ezberdinak ekarriko dizkigute. Eta ondorio horiek egokitzapenarekin erlazionatzen dira, eta izango ditugu aldaketa progresiboak, muturreko fenomenoen gertaeren gogortasuna eta maiztasuna handiagoa izango da, eta baita ere arrisku eta mehatxu berriak, adibidez, suteak batean agertzea. Eta baita ere, Iñakik esplikatu duen bezala eta honintzek esan duen bezala, eskala lokala oso garrantzitsua da egokitzapenaren aldetik. Tokian, tokikoa. Hau nahiko garrantzitsua da, non aurreratzeak aurrerazpena eragiten du. Euro bat inbertitzen dugunean egokitzapenean, 6 euro etorkizunean murriztu ditzazkegu. Eta euro horiek izango dira orain kaltea ez gertatzeko edo gutxitzeko, baina etorkizunean 6 euro horiek jongo dira kaltea gertatu ondorenerako. Orduan, denbora erabakigarria da baita ere. Eta inpaktu horiek, ondorio horiek, zer nola ebaluatzen ditugun baita ere garrantzitsua da. Klima arriskuaren osagaiak ezberdinak dira. Alde batetik daukagu arriskua. Eta arrisku horiek, uholdeen ondorioak, eta osagai desberdinak dituzte. Arriskua da gertaera baten probabilitatea nolakoa den, eta ze ondorio izan ditzazkegun gertaera horretatik. Gero, arriskua kalkulatzeko edo ebaluatzeko mehatxua kontuan hartzen dugu. Non, uholdeak, suteak eta horiek izango litzazteke mehatxuak. Esposizioa da gure sistemetako elementuak zeintzuk diren mehatxu horien eraginpean daudenak. Adibidez, iringuruneak, edo nekazaritza landak, edo basoak. Sentsibilitatea da eraginpean dagoenaren sentikortasuna zein den. Nolako mina izan dezaketen elementu horiek. Baina baita ere daukagu egokitzeko gaitasuna.
min horiek edo kalte horiek ez hain gogorrak izateko gaitasuna. Gizartea bezala, elementu bezala, lurzoru bezala. Eta sentsibilitatea eta egokitzeko gaitasunarekin kalte beratasuna kontuan izatzen dugu. Non inpakto negatiboa jasotzeko sentikortasuna da. Eta hau izango litzateke oso sinpleki nola arriskua gauza guztiak hartzen dituen kontuan. Non sentsibilitatea eta egokitzeko gaitasuna kalteberatasunaren partetik dijoan. Datuak, modelizazioak, geoespazialki edo territorializatutak dauden datu horiek esan dutena, beste kideek esan dutena oso garrantzitsua dira arrisku hauek kalkulatzeko. Eta klima arrisku analisi motak ezberdinak egin ditzazkegu. Adibidez, datuen arabera egin dezakegu kuantitatiboki, datuekin eta jakintasun handiarekin edo nolako prezizioarekin, baina baita ere kualitatiboki. Kualitatiboki esan nahi du adituen iritzia, baita ere hirietako teknikarien jakintasuna, biztanleriaren jakintasuna. Orain gertatu da, zegoen gizon bat esplikatzen, zer gertatzen zen eukaliptoekin eta urarekin. Hori ere jakintza da. Ikuspegiaren arabera egin dezakegu sektoren bitartez, basoak, infrastrukturak, egin ditzazkegu energiaren sektorearen bitarteko analiziak, baina baita ere espazioaren ikuspuntutik, lurraldearen ikuspuntutik, hirien ikuspuntutik, herrien ikuspuntutik. Eta hau, honekin egiten duguna da, inpaktu kateen bidez analisi hauek egin. Non, kausa-efektuak ulertu izazkegu. Bere boladak izango ditugu eta afektatuko ditu giza osasunean. Izango ditugu uholdeak eta afektatuko du hiri ingurunean. Izango ditugu estres termikoa eta nekazaritzan izango ditugu inpaktuak eta arriskuak. Adibidez, uholdeak hiri ingurunean. Izan dezakegu mehatxu bat ez dela oso altua eta uholdatzen da pixkat hiri ingurunea, gainera esposizioa hiri inguruneko eraikinak izan daitezke, non daude eraikin batzuk, eraikin bat ospitala dela. Eta hori oso sentikortasuna da, zen urgentziek dauzka, uholde bat balin badago, jendea arajun nahi du, baina guldatuta dago, eta gainera larrialdiak beko solairuan. Fatal. Baina, ospitala dauka protokol berezi bat, uholdetarako, eta gainera uholdeen aurkako hesiak dauzka. Orduan kalteberatasunea ez da hain larria izango. Eta izango dugu, mehatxu erdi bat, esposizioa, kalteberatasun baxua, eta arrisku txikia. Baina zer gertatzen da adibidez, bere boladekin giza osasunean. Mehatxu oso handia eszenario agertoki oso larrialdi batean, 8.5ean, 2050ean, non temperatura dago supergaizki. Eta orduan, esposizioa da populazioa, gainera daukagu adineko biztanle asko errenta txikiarekin, imaginatu, eta gero ez dago babesleku klimatikorik, ez daukagu eibai bat non daude zuhaitzak, eta bar, klimari hobeto egokitzeko edo ara juteko bero asko egiten duenean. Orduan kalteberatasuna handia bihurtzen da. Eta arrisku handia egon daiteke populazioaren osasunean. Eta honek nola eragiten du klima aldaketaren arriskuan debagoienean eta beste leku batzuetan baitere. Hau ja esan dugu, daukagu temperatura bolada gehiago, transpirazio gehiago, eta hau guztia agertokiaren eta ziurgabetasunaren arabera. Debagoienean, adibidez, gertatuko, ziurgabetasunaren barne, baina gertatu daitekena da bere bolada giza osasunean handitzea bi eszenarioetan, bi agertokietan. Agertoki okerrenean askoz handiagoa izango da. Gero, uholdeak hiri ingurunean oraintxe bertan dauzkagu altuak eta pixkat handitu egingo dira. Nola ez dakigun oso ondo zer gertatukoen prezipitazioekin, oraindik ez daukagu hainbeste informazio hau ziurtatzeko. Eta azken finean, lehorteak nekazaritza eta abeltzaintza ekonomian.
Estudioa, ikerketa hau egin zen Euskadi osorako. Orduan agian, adibidez, Debagoienan ez da oraintxe bertan hain garrantzitsua, baina hala ere guk azten baldin bagea abeltzantza ezartzen, jakin behar dugu arriskuak pixka bat igoko diela baita ere. Eta hori zen lurraldean, orain zer gertatzen da hirietan. Eskala oso garrantzitsua da, zen arriskua erlatiboa da. Lehen esaten ari ginen, Debagoienean uholdeak izango ditugula, baina adibidez Elgetan eta Lehentzgatzagan ez dugu arriskurik izango uholdei buruz, edo ez da asko handituko. Antzuola, Aretxabaleta, Eskoriaza eta Oñatin arrisku kate guztiak modu berean daude. Eta kalteberetasuna, arriskua da gorria eta kalteberetasuna da laranja, nahiko antzekoak dira, ez da inbeste aldatzen. Baina Arrasaten eta Bergaran, batean daukagu arriskua uholdearekiko handiagoa besteekin konparatuz. Beraz, arriskua erlatiboa da eta tokian tokikoa. Eta honekin ze egiten dugu? Egokitza planifikatu eta egokitzapena planifikatzeko esposizioa jetxi dezakegu, sentirkortasuna edo sentsibilitatea jetxi dezakegu, edo egokitzeko gaitasuna handitu. Eta hau, egokitzapenaren plangintzarekin jolasten dugu. Eta lurralde eta antolamenduaren hirigintza oso determinantea izan daiteke neurri hauek ezartzeko. Zergatik, zen hau guztiarekin kalteak eta inpaktuak minimizatu egin ditzazkegu. Orduan, egokitzapenaren plangintza egiteko behar ditugu egokitzapen ikuspegiak. Non, asimilazioa da guk onartzen degula arrisku bat gertatzea. Onartzen dugu bere bola datorrela eta ez dugu zer egiten, edo gutxi egiten dugu. Uholdea datorrela eta ez dugu zer egiten, edo gutxi egiten dugu. Eta orduan neurriak piztuko dira kaltea eragin ondoren. Hau da, okerrena esango genuke. Batzutan beharrezkoa da, baina okerrena da. Gero, inkrementala. Inkrementalean da daukaguna defentsatzea. Uholde esia jartzea adibidez, bale? Honek esan nahi du gure sistema ez dugula aldatzen. Gelditzen dela dagoen moduan eta saiatzen gehala denbora guztian babesten. Hemendik 30 urteetara uholdeak askoz okerragoak baldin badira, batean inkrementala jarri dugu neurriak ez du funtzionatuko eta berriro hasi beharko gera, bale? Eta gero transformatiboa. Transformatiboa dakar sistema eraldatzea. Kontsumarekin, baitaren nola plangintza egiten dugunarekin, baita ze motako neurria jartzen ditugunarekin, eta gure sistema, gure herria, gure lurraldea nola antolatzen den eta nola erabiltzen den aldatzea. Egokitzapen ikuspegiekin izan ditzazkegu egokitzapen neurriak. Ni naiz la txika positiba, bale? Dauzkagu egiturazkoak diela neurri gogorrak, dauzkagu sozialak eta instituzionalak diela neurri xamurrak, eta adibidez egiturazkoak izan daitezke ingenieritza edo teknologiakoak, diela grisak, edo baita ere ekosistemetan basatutako azpiegitura berdeak eta urdinak. Ez dago bakarrikan gauza grisak egin behar eta babestu. Ez, transformatu gaitezke lurralde askoz, ekosistemen aldetik askoz hobeago batetara. Gaur adibidez, egiten ari garen gauza, jardunaldia, barkatu, hau egokitzapen neurri bat da. Egiten ari gera egokitzapen sozial bat sentsibilizatzeko eta komunikatzeko. Guraintxe bertan, egokitzera laguntzen ari gera. Eta honekin, egokitzapenaren plangintza dator. Egokitzapenaren plangintza oso garrantzitsua da, zeren azken finean, egin dezakegu gauza mordo bat. Baina, priorizatu egin behar dugu. Zer da garrantzitsuagoa? Edo zerrekin hasi naiteke? Eta adibidez gure taldean egiten dituguna da egokitzeko aktiboen ebaluazioa. Non hausnartzen dugu zer laguntzen digun egokitzea. Gero neurri berriak identifikatzea eta mapeatzea. Eta adibidez diseinu aukeren konparazioa egitea. Eraginkortasun azterlanak ere oso garrantzitsuak dian. Non ebaluatu dezakegun gure diseinuak ze ondo funtzionatuko duten orain eta etorkizunean.
Eta nola izango ditugun neurri mordo bat zen izango ditugun agertoki ezberdinak, guk egiten duguna da egokitzeko ibilbide horriak. Ez dakit ikusten dezuten, baina gu ditugu agertoki ezberdinak eta agertokiaren arabera ibilbide desberdinak neurriak ezartzeko jarraitu ditzazkegu. Eta hau guztian ora doa, herri lurralde eta sektore plangintzara. Orduan, zeintzuk dira lurrantolamenduaren eta hirigintzaren egokitzapen erantzun posibleak bitartez. Bueno, hau, daude plangintzan erronka batzuk, non adibidez abiadura plangintzan oso motela da, konplexutasuna zen gauza asko kontuan izan behar ditugu, basoak, ura, klima, mobilitatea, nos caen todas, al mismo tiempo. Gero, hala ere, konplexua da, baina integratzailea eta transversala da, zen guztia hartzen dugu kontuan, edo aldegun neurrian guztia hartzen dugu kontuan. Daude, tresna ezberdinak, eskala ezberdinetan, klima arrisku faktoreak, hau, lurrantolamenduaren eta plangintzaren transversalak baita ere dira, zen guztia afektatzen du, eta gero, egiteko moduak alternatibak bilatu behar ditugu eta ezarri baita ere. Eta, hau ere oso garrantzitsua da, pilotuetatik hasi, txikitik hasi, eta gero goruntz. Hasi neurria gero zetan diagoa egiten. Zeren horrela, testatu dezakegu zer dagoen ondo, zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen, jakiteko eta gero eskalatzeko eta aplikatzeko beste leku batzuetan. Orduan, gure esparru metodologikoak dauka lehenbizi egokitzapenaren ikuspegiak esan ditugunak asimilazioa, transformatiboa eta inkrementala kontuan hartu zer egin nahi dugun. Gero, soluzio naturalak eta ekosistemikoak aldegun bakoitzan jarri eta grisak beharrezkoa denean bakarrik eta ez dela berdina hiri lurzoru finkatu batean lan egitea edo zerbait berria dena egitea. Asko zerrazagoa da berria denean ondo prestatzea, ez? Eta, hemen daude neurri mordo bat, nik geldituko nintzateke, ze neurri aplikatu ditzazkegun, informazioa integratzea oso garrantzitsua dela esan dugu gaur, ez? Adibidez, tunelarekin, historiarekin, daudela gauza asko ez diela kontuan hartzen. Informazioa integratzea oso garrantzitsua da. Gero, dauzkagu zonifikazioa, klasifikazioa, desklasifikazioa, nola lurzorberekin nola jokatu dezakegun babesteko populazioa eta gure azpiegiturak eta bar. Eta daude estandarrak, irizpideak, baina baita ere oso garrantzitsua da jakitea nun integratu ditzazkegun mediak, neurriak, barkatu. Eta hori dijoazte gure gobernantza tresnetara, baina baita gure neurri ekonomikoetara, seguruetara, neurri asko eta non integratu daitezken mota ezberdina daude. Eta baita ere, nola aplikatu, batzutan izan daiteke gomendazio bat, baina beste batzutan loteslea edo legediaren arabera jarri daiteke. Beste politika batzuekin baita ere saiatu juntatzen. Ez da bakarrik klimaldaketa saiatu behar da guztietan sartzen, transversala delako. Eta zer jakin behar dugun, hori baita ere oso garrantzitsua da. Eta, hauek dira adibidez, egin ditugun tresna multieskalari, eskala ezberdinean nola sartu dugun larrialdi klimatikoa plangintzan, non Euskadiko lagean sartu dira arrisku klimatikoak, gero arriskuak neurtu dira, eta gero informazio honekin, adibidez, Bilbon modelizazio handiagoak egin ditugu, eta beraien apoa aldatu da. Baita ere, Donostiko jokitzapen plana oso garrantzitsua da zen neurtu genuen ekosistemak aldatzen baldin baditugu eta hasten baldin bagera berdea jartzen hirietan, zugaitzak, kubierta berdeak, azpiegitura urdina, zenbat hobetuko litzateke bere boladen aurrean. Eta baita ere, esan dudana lehen, jakintzak
kualitatiboa oso garrantzitsua da. Jakintza guztiona oso garrantzitsua da, baina nola transformatzen dugun hori arriskuetara da tresna bat erabiliezakeguna hemengo jakintza hobetzeko eta klimaldaketari aurre egiteko. Eta, konklusio moduan, daukagu aukera nahiko garrantzitsu bat dela klimaldaketaren legedi berria, non lurzorua baita ere kontuan hartzen da. Gero, hurbilketa integratua egin behar dugu, dena saietu ergea kontuan hartzen, eskalan hitzeko ikuspegiak ez dela berdina debagoienari buruz hitz egiten baldin badugu edo hiriari buruz hitz egiten baldin badugu zen arriskuak desberdinak izan daitezke. Ziurgabetasuna dela hitz bat asko atera dela gaur, plangintzarekin adibidez ez da oso ondo eramaten. Zergatik zen plangintza da, hau hemendik 10 urtetara. Baina 10 urteetan gauzak aldatzen baldin badira, ze egiten dugu plangintzarekin. Orduan, saiatu bergea ziurgabetasuna plangintzan ezartzen nolabait. Gero, tokiko ezagutzaren balioa, eta saiatu dauzkagun mekanismoetan eta tresnetan kreatiboak izatea. Eta, bakarrik jakin ezazuen dagoela lan pilo bat, lan mordo bat ikusi ezakezutena plangintzari buruz eta klimaldaketaren egokitzapenari buruz. Eta hori da. Adriana Agirre, eskerrik asko. Azalpena bengatik guztengatik, Markel Peñalba zeure txanda orain. Debagoieneko industrian larrialdi klimatikoak izango dituen eraginak izango dituzu berbagaizuk, Markel. Zeintzu dira aurrera begira eskualdeko industriak larrialdi klimatikoan eragin horiek gutxitzeko eta horietara egokitzeko dituen erronka handienak? Piskat hori ikusiko dugu hurrengo 20 minututan, aberraz nizen gehiagi luzatzen. Baina bat baino gehiago eta batez ere nik usteet daola aspektu bat iguala eskoaipatu ez dana hemen eta larrialdi klimatikoan aurrean etengabe gutxien eskure burutan ikusi behar duguna da abiadura. Da transformazio horiek behar duten abiadura. Eta hori benetan da faktore bat kontuan hartzekoa aldaketa oso sakona, baina oso azkarra egin beharko ditugulako. Orduan bizka zehaztasun gehiagotara etxiko geha azteko eguerdion eta eskerrik asko Debagoien 30ko kidei gonbidapenagatik eta eskerrik asko jardunaldi hau antolatzeatik arrazoi berezi bategatik eta iruditzen zaidalako jardunaldi honek aztertzen dituen ikuspegi ezberdinak oso ondo adierazten dutela klima larrialdi honek izango duen poliedrekotasuna, hau da, nola dauzkan alde ezberdin pila bat eta batez ere erpin oso zorrotzak. Eta erpin zorrotzenetako bat tokatu zaineri, segurazko, industriaren gaia. Lehen Iñaki komentatu du 20 minutuan ezin dela katedra handirik eman, ni saiatuko naizena da, sarrera baten, pixka bat definitzen industria zer dan, batez ere iruditzen zaidan industriarekiko daukagun posizioa zalantzan jartzen, eta posizio hori zalantzan jarri ondoren, nire ustez, galdera kritikoak edo zein izan beharko liaken hausnarketatxo bat egiten. 3 galdera planteatuko ditut eta 3 galdera horien proposamen batzuk edo erantzun batzuk planteatuko ditut. Baita ere, gehiegi sakondu gabe, baina tira, berak sarreratxo hori ingo dut, zer produzitu, nola produzitu, nork produzitu izango dira 3 ardatzak, 3 galdera klabeak, eta bukaeran laburpentxo bat edo ondorio batzuk. Orduan, hasi aurretik nahi nukena da, industria danez kontzeptu konfliktibo xamarra, normalean, eta batez ere transizio ekosozial edo mundu ekologista aldetik, industria dela, definizioz, industria lehen gaiak eraldatu eta osagaia muntatuz, produktuak ere ikitzen dituzten jardura eta prozesuen multzo bada. Hau da, industria presente dago gaur eguneko aspektu ia guztitan. Eta industria naizta sarri identifikatzen dugun, bere alde ilunenarekin, kutsadura, gaur egun eremuaren arabera aldatuko da, mundu mailan 20-25 bitarteko implikazioa dauka karbono isuritan edo karbono baliokide isuritan. Hemen Euskadin, batez ere, edo 3 lurraldetan gutxienez, 23koa dala uste eta azkenengo datua, eta Debagoienan ez da oso urrutibiliko, eta izatekotan pixka bat goraxeago industriak daukan pisuagatik. Orduan, kutsadurak dudarik gabe industriaren ondorio nagusienetakoa da, eta segurazko gehien aipatzen deguna, eta horrez gain, nolabait kapitalismoan edo kapitalismo basati honen figura nagusienetako bat bezala identifikatzen dugu, nahiz eta segurazko arlo finantziarioak edo sektore finantziarioak jalekua jandion, eta azkenik materialen ustiapen hori ere oso garrantzitsua da. Eta ikusiko dugu nola batez ere kutsadura eta materialen ustiapen horri
aurre nola egin izango dela hain zuzen ere, erronketako bat izango duna nola produzitu horretan, bale? Baina horrek esan nahi du, eta horregatik esaten duen arte konfliktibo xamarra zala, ilunaz aparte, emisioak ere ikusi ditugu nola gora doazen, argitasun batzuk ere badaudela. Eta da, industria horrek sortzen duen aberastasun eta bizikalidade modu bat. Bale? Eta honek inpaktua dauka hezkuntzan. Honek inpaktua dauka energian daukagun sarbidean. Bai? Barne produktu gordina erabiliko dut, nahiz eta badakigun barne produktu gordina agian ez da adierazlerik egokiena, baina barne produktu gordina erabiliko dut erakusteko pixka nola barne produktu gordina hori handitzean, industriarekin konektatuta, nolabait zerbitzuetara, elektrizidadea, hezkuntza, hilkotasun tasak gurriztea umeetan, nola pixka bat bizi espektatibak igotzen, nola pixka bat industriak ere, eta batez ere industria horrek ekarri duen bizikalidadeak egin digun, gaur egun daukagun bizikalidade hori bermatzera. Honek ez du esan industria dagoen bezala utzi behar danik. Baina ni planteatuko edana hemen, batez ere izango da, industrian aurrean, eta lehen aipatu da desaskundearen kontua, eta desaskundean nolabait gure barnean sartu behar dugu lehen gizarte planifikazio bat egiten dugu momentu, baina desaskunde horren aurrean desindustrializazioaren kontuak ere piso handia hartzen dut. Nik planteatzen dutena da, ia benetan hori dan nahi deguna baldin eta bizikalidade hau neurri handi baten industrializazio edo herri industrializatu bat izatearen ondorio baldin bada. Orduan, desaskunde edo etorkizuneko transizio hortan, industriak piso handia izaten jarraitu beharko dut. Hortarako industriak eraldaketa bat jasan behar du. Orduan, ikusi dugu industriak kliman izan dula eragin bat, eta eragin negatiboa normalean, baina klimak industrian ere, hemendik aurrera izango du eragin bat. Ez naiz gehiagi zentratuko hontan, gehiago zentratuko naiz urrengo ardatzean, baina klimak nolabait aldaketa batzuk edo, eta ikusi dugu, igual gehiago lotu dugu COVID-aren ondorioz izan dian estokaren arazoekin eta bar, baina klima larrialdiak ere antzeko egoera bat eramango du industria. Hau da, eramango du infrastruktura horiek beste modu batera diseinatu behar izatera, honintzek eta beste inbetek epatu duten mugako egoera horien onditzeagatik eta maiztasuna onditzeagatik, nolabait kateak, industri kateak eta produktuetarako irismenak eta batez ere lehen gaietarako irismenak murriztuko dira edo zailduko dira, eta beraz hori ere oso aspektu garrantzitsua da, langileetan edo langilerian ere ikusten ari gehiagia nolabaiteko piramidearen iraulketa horrek zer eragine izaten ari dan, eta gero prozesuetan ere aldaketa oso garrantzitsuak eragingo ditu, eta hori gero ikusiko dugu pixka bat. Baina badago beste aspektua, eta hemen zentratuko naiz, eta da, industriak zenbateraino klima larrialdi horri aurre egiteko izan dezaken papela. Eta horretarako planteatzen ditut hiru galdera horiek, bai? Nik uste garbi dagoela berrindustrializazio bat beharko dugula, gaur egungo industria eredua baino, gaur egungo negozio eredua zalantzan jarrita dago aspaldi, eta nik uste agortuta dagoela, eta beraz, negozio eredu berri batzutara jungo beharko dugu, nun etengabeko hazkuntza agian ez dan izango ardaz nagusia, nun itzulketa ekonomikoak ere ez dian izango zea printzipal edo bakarra, nolabait negozio hori edo industriak izango duen oinarri bakarra, baina batez ere berrindustrializazio hortan galderakin beharko ditugunak izango dira zer produzituko dugu. Berrindustrializazio hortan, industria berri hortan, sektore berri horrek zer produzituko du. Nola egingo dugu hori? Oain artekoak balio espaldin badu, nola antolatuko dugu sistema guztia, hori jasangarriagoa izan dain, eta gainera kliman larrialdi horri aurre egiten lagundu diezaiogun. Eta azkenik nork egingo du. Ni uste dago galdera askotan itzalean gelitzen dela, baina oso klabea dela. Hemen finantziazioak eta bar oso handiak izan beharko dutelako, eta azterketa batzuk egin beharko dialako, izan ikuspegi publikotik, ikuspegi pribatutik, eta muskulo finantziero hori nork jarriko duen, nola jarriko duen, zeinen ongizaterako jarriko duen. Eta azpimarratu nahiko nuke eta bukaeran berriz egingo eta prozesu oso kompleju baten aurrean gaudela. Ez dalako egun batetik bestera aukeratzen dugun, fabrikatu ordezkotxe dieselkotxeen gurpila, fabrikatuko ditugu beste gurpila bak eta kito. Eta aurrengo gunean azten geha, langile berdina, makinaria berdinak, leku berdinetan, eta bezero berdinei saltzen, ez du horrela funtzionatzen. Beraz oso komplexua da prozesu, transformazio prozesu hori, ez bakarrik aldaketa asko daudelako, baizik eta sistema aldatu behar dalako, baizik eta prozesu horrek ezikitzen ditulako transformazioak ardatz guztietan, plano guztietan industri barruan. Orduan, sartuko naiz pixka bat zer produzitura, eta saiatuko naiz pixka bat askarra goguten, transformazio komplejo horren barruan, transformazio horrek, edo hori posible izan dadin, gaur egun daukagun industrializazio maila mantenduz, edo gutxienez rango onargarri baten mantenduz, izango da gaur egun daukagun industriak dauzkan ezagutzak, azpiegiturak eta merkatuak aztertzea. Hau da,
zer egiten dugu gaur egun hemen, zertarako azpiegitura dauzkagu, zertarako ezagutza daukagu, eta zein da gure merkatua gaur egun, eta nola erabili dezakegu ezagutza hori, azpiegitura horiek, eta merkatuko kontaktu horiek, etorkizuneko industria horrek arrakasta izan dezan. Eta gaur egun egiten dana, eta Euskal Herri, autonomia hiru lurraldetako Euskal Autonomia Erkidegoko datuak dira, Eustatetik ateratako datuak dira, baina debagoienan ez da asko aldatzen. Daukagu hasiera batean energia elektrikoa eta gasak eta lurrunen sektorea, oso pisu handiarekin. Garraio materialak izan nahi du, garraio bideetan erabiltzen dian komponente ezberdinak eta prozesu ezberdinak hor sartuko gintuzke, makineria eta estendia, makina herramienta ez dituko geniokena, bai? Eta gero daukagu metalgintza eta tresna elektronikoena. Eta pisu gutxiagokin, papergintzak, zurak, elikadurak eta bar. Horren posible da, hauetako sektore batzuk beren pisua onditu behar izatea, lehen aipatu den elikadura subiranotasuna benetako indarra hartzen baldin badu, segurazko pisu hori ondituko zaio elikadura industriarena, baina gainontzekoak, arazoa da, dauzkagun gaur egun industria oinarritzen den produktu eta prozesu asko nolabait mundu fosilean daudela oinarrituta. Autogintza guztia dago, diesel da gasolina asko kotxeetara oinarrituta. Eta badirudi kotxe berdina dela, baina komponenteak ez dira berdina egiten, eta ez da jende berdinei saltzen. Eta beraz, hor arriskuak izango ditugu, industriak gaur egun adaptatzeko daukan gaitasuna aztertzerako orduan. Makineria aldetik edo makina tresna aldetik izango dugu adaptazioa, eta lan gehiago egongo da, merkatu berriak bilatzen gure prozesuentzat eta gure produktuentzat. Badaude aukerak, eta da, normalean sektore honetan, da batez Euskal Autonomia Erkidegoan eta debagoienan zer esanik ez, espezializazio handiko prozesuak eta industriak eta enpresa dauzkagula, eta hori gure alde doa, nolabait balio erantzia handiko produktua sortze ditugulako, eta transizio horrek beharko ditun produktutako asko eta asko, justu produktu mota horiek dialako, baina badago arrisku bat, eta da, gaur egun lan egiten dugun sektorea, lehen aipatu duten bezala, eraldaketa oso azkar baten aurrean daude, eta guk eraldaketa horrekin batera egokitzen espaldin bagea, atzean gilitzeko arriskua oso handia da momentu honetan. Eta autogintza sektoren ikusten ari gea. Ikusten ari gera nola Euskadiko eta Euskal Herriko, Nafarroa barne, autogintza sektoreak zailtasuna handia dauzkan, gaur egun dauden lanpostu maila mantentzeko, gaur egun dauden produkzio maila mantentzeko, baldin eta espadu, Volkswagenen kasuan bezala adibidez, gasolina eta dieseleko kotxeak produzitzen jarraitzen. Eta hori ere ez da agian gu nahi dugun transizioan beharko dugun produktu bat. Orduan, dinamika eta konflikto ezberdinak sortzen dira eta hori konplexitasun horren barruan dator. Orduan, zer produzitu beharko dugun? Ardatz bat izango da energia berriztagarriena. Eta energia berriztagarriak produzitzeko ez du esan nahi turbina eoliko osoa produzitu behar degula. Kotxe osoak produzitzen ez ditugun bezala. Baina, desde luego, gure prozesuak egokitu beharko ditugu, transizio hortan, egongo diran beharrezko produktu berri horietara. Tamen dauzkazu eskerreko aldean, zuen eskerreko aldean, eguzki plaketan ematen den prozesu guztia, eta prozesu hortan daude komponente ezberdinak, fabrikazio prozesu ezberdinak, lokalizatua diana batzuk, deslokalizatua diana beste batzuk, hau da, izan ditzakegu produktu batzuk, gero esportatuko ditugunak, importatuko ditugunak eta gero gu montatuko ditugunak. Guk negozio merkatu oso txikia daukagu, gure esportazioen pisua oso altua da, gure industriaren produkzioan. Orduan, badaukagu, bai eguzki plaketan eta bai haize turbinetan negozio eredu bat, eta gaur egunean enpresa bat baino gehiago dabiltza hortan. Orain dela gutxi kontua da, gaur eguneko prozesu horiek eguneratu inberko ditugula. Eta oso azkar mugitzen ari den teknologia badala, eta sektore badala. Beraz, egokitzapen horiek ere oso azkar eman beharko dira. Mondragon Assemblyk, orain dela urte pare bat uste dut, erosizula horrelako plaka efizienteena, gaur egun merkatuan dauden plaka efizienteenak, erosiz barkatu, diseinatuzula plaka efizienteenak egiteko fabrikazio prozesu berri bat, eta hori izan liteke eredutako bat, hau da, gure berziklapena hortik jun behar da. Zer beharko du mundu berriak, mundu berri hortarako gure prozesua nola egokitu ditzake. Horrek esaten du, esan nahi du bat, ezagutza, zer da mundu berri hori ezagutza, eta bi, adaptatzeko gaitasuna. Eta oso azkar adaptatzeko gaitasuna. Eta eolikoen munduan gauza bera, enpresa batek baino gehiago, sektore eolikoa Euskadin, bai estatu mailan eta bai mundu mailan, edo gutxienez Europa mailan, dagoen sektore potenteenetakoa da, bai ikerketan, bai teknologia mailan, fabrikazioan igual hainbestez, baina hemen Solarlusek nolabait turbina handienen jap edo bujeak egiten ditu, palak huekek pala horientzako fundizioen forroak egiten ditu, eta beraz, badaude sektore batzuk ja mundu berri hortarantz lanean ari dianak, eta adaptatzeko aukera izan dutenak
iragan baten. Ibilgailu elektrikoekin gauza bera, ibilgailu elektriko horien komponente ezberdin pila bat izango ditugu, eta ematen ari dan transformazioa da. Ematen ari da poliki, eta arriskua ez da bakarrik ematen ari dan poliki hori, baizik eta arriskua da beste norbaite gure leku hartzea merkatuan. Eta hori sektore horrek, autogintzan sektoreak oso garbi daukan gauza bada, baina ez dakigu ematen daukan gaitasuna tren berri hortara sartzeko edo ez sartzeko. Beraz, ibilgailu elektrikoen sektorea ere sektore garrantzitsuenetako da eta adaptatu behar dugun sektoretako bat izango da, dudarik gabe. Horrek ez du esan nahi gaur egungo parke automobilistiko berdina mantendu behar dugunik. Horrek ez du esan nahi automobilgintza edo ibilgailu pribatuen parkea mantendu behar danik gaur egungoa. Baina, ondela gutxi irakurri nion ez dakizen izan, kotxerik gabeko mundu baten pentsatzea, gaur egun dauden diesel kotxe aina elektriko egotea bezain utopikoa da. Orduan, kotxe batzuk egongo dira. Izango dira elektrikoak. Aldik eta gutxien izatea behar dugu, bai, baina egongo dira, beraz, merkatu bat egongo da. Eta zer esanik ez, trenak, autobusak, eta hemen barruan sartzen ditut baita ere, bale? Eta zentzu hortan, Irizar CAF daukagu hemen Euskadi mailan, eta inkluso Debagoiene inguruan, sektore potenteetako enpresa potentenetako batzuk. Eta pixkat sartu eta provokazio bezala, baina dudarik gabe, hidrogenoan teknologiak ere dudarik gabe izango dira etorkizuneko merkatu bat. Eta pixka batzutan usten dut, hidrogenoa buruz egiten dugunean, memoria oso gutxi daukagula, edo historia ez dugula beste ezagutzen, ze hidrogenoaren kontua ez da gaurko gauza, hidrogeno gaur egun produzitu eta konsumitzen den produktu bada. Sektore pila batetan. Arazoa ez da hidrogenoa sortzea, arazoa da hidrogenoa gaur egunean 99%tik gora, sortzen dela erregai fosilietan oinarrituta. Eta beraz hori aldatu beharko dugula. Oen dela gutxi dute estudio bat esanaz, hori ez dela era bategia, gaur egun oinarritzen den hidrogenoaren sektore hori osoa, norbait produktuak ere diala sektore fosilarentzat egindako produktuak, eta beraz sektore fosila esagertzen bada hidrogenoa ere esagertuko bada. Ez da horrela. Eta gero ikusiko dugu. Ez da horrela, gaur egun erregai fosilekin egiten dian gauza askok reemplazo bat edo ordezkapen bat izango dutelako hidrogenoaren bitartez. Kontuz, hidrogenoa ez da hoen 3 urte saltzen ziguten panacea, hori, dana soluzionatuko zuen teknologia eta oso garbi ikusi da, ja. Oso garbi ikusi da, azkenengo IEA-aren, Agentzia Internacionalaren, Energia Agentzia Internacionalaren informetan bertan agertzen da, ja, hidrogenoak ekiko duen papel oso konkretu bat. Eta hoen 3 urtekotan ematen zuen leku guztitan, inkluso mobileko karteran eukiko gendula hidrogenoa. Orduan, badauka bere merkatua eta izango du bere merkatua eta izan behar du bere merkatua eta gaur egun ari gea egokitzen da. Hemen berriz jarriko ez Mondragon Assembleyn adibidea, ez dut ezer kobratzen, baina berriz ere daude proiektu baten teknaliak izartuta, nolabait azkenengo teknologia dan elektrobizadoreen sorkuntzan edo diseinu horietan, beraiek asmatu dutelako prozesu bat nolabait membranei azkenengo inpremazio bat emateko. Orduan, askotan mentzatzen dugu elektrobizadore bat, edo hidrogenoan zendola, dala gauza bakar bat, eta ez prozesu pila bat, eta komponente pila bat dira. Eta gu komponente horietako batzuk, prozesu horietako batzuk barneratu ditzakegu gure gaur egungo azpiegituretan eta prozesuetan, eta hori da pixka bat bilatu behar deguna. Nola produzitu galdera? Lehenengo gauza izango da deskarbonizatzea. Eta nola deskarbonizatu behar dugu enpresak? Izan liteke sorkuntza propio erabilita, hau da, enpresek beraiek, berein teratuetan, edo berein inguruko lurraldetan, edo berein inguruko zonaldeetan, eguzki parkeak edo haize parkeak jarrita, PPA kontratuen bitartez, hau da, beste nunbaiten jartzen den parke batekin zuzenean energia hori erosita, sarea bera erabilita, sarea deskarbonizatzea lortzen baldin badugu, baina deskarbonizazio hori lortu behar dugu. Arazoa ez da deskarbonizazio hortara nolagoa, zen uste oso garbi daukagula hori. Arazoa da prozesu asko eta askok, ez dutela elektrizitatea behar gaur egun, baizik eta beroa behar dutela. Eta hori ikusten da hemen pixka bat, nola beroa industria nola banatzen den, ez? Eta industriak daukan 174 da beroa, eta 126 bakarrik da elektrizitatea gaur egun. Bero hori sortu diteke iturri elektrikotatik, bai, eta hori da elektrifikazioa, eta hori da egingo alguna, baina kontuze bero horiek badauzkate horrelako rango ezberdinak. Gauza da bero bajuak edo deitzen zaienak, eta hori bero pompekin soluzioa bastante efizientea da, oso efizientea da, eta ja merkatuan dauden soluzioak dira, baina bero ertain eta hundietan edo problema hundiagoak. Eta hor sartzen dizut hemen nola baiteko grafika bat, bero maila beharraren, edo bero behar mailaren eta dauzkagun soluzio ezberdinen arteko olako kombinazio. Beraz, elektrifikaziotik etorriko da segurazko izatia hundi bat, kaldera elektrikoak, bero pompak, baina gero, labe elektrikotara pasatu beharko dugu. Eta hoen dela gutxi Suezian, bertan dagoen metalgintza enpresa hundienak egin du horrelako aldaketa bat, ikatzezko labe bat, labe elektrikora, ez da hidrogeno oinartuko, bi labe elektrikokin ordezkatu dulako. Era hortako teknologia horiek,
hor daude eta inkorporatuko ditugu berehala. Eta berehala esan nahi du urte gutxi barruan. Ez gara hitz egiten basoen denboretan. Hitz egiten ari gara hamarkada baten. Eta hamarkada baten horregatik da horrelako urgentzia, edo horrelako garrantzia urgentzia horrek. Aldaketan abiadura horrek. Vale? Eta azkenengo nola produzitu horren, azkenengo zati izango etxake zirkulartasunarena. Zirkulartasunak gaur egun apenas egiten den zerbait da, baina egiten hasi beharko da. Bueno, grafiko ezberdinekin, eta ez naiz asko geldituko, baina ikusi ezakegun nola hor berrerabili, murriztu, berziklatu, hirukote hortan, nola sektore bakoitzak edo izan dezaken pisu handiagoa hiru ardatzoetako batean, edo hiruretan, edo nola lortu dezakegun sektore horiek zirkulartasunera sartzea. Bai? Esan behar nun poliki-poliki, baina ez da poliki-poliki izan beharko. Aldik eta azkarren egin beharko dugun prozesu bat da. Vale? Eta bueno, horrek noski prozesu osoan eraldaketa oso importante bat suposatzen dula. Bukaerako produktu horiek izan daitena, hasierako produktuan nundi datorren, eta bar. Baina hemen beste sektore badago. Zirkulartasunak prozesua behar ditu. Egin behar dira gauzak, eta bar, birbadorizatu egin behar dira gauzak. Orduan, hemen beste sektore badago baita ere, etorkizuneko mundua beharko duna. Eta gaur egun sortzen ari dana pixkanaka. Eta azken galdera izangoa nork produzituko duen. Hemen hasiko naiz iniziatiba publiko-pribatu hortatik, eta aipatu dena askotan, oso azkar oso sakonak dian aldaketa batzuk. Eta horrek esan nahi du, ezagutza maila oso altuak, horrek esan nahi du finantziazio maila oso altuak, eta horrek esan nahi du merkatu berrietara sarbideak. Eta hori ez da posible, hori enpresa batek ezin du egin, eta batez ere hemen Euskal Herrian dauzkagun enpresan tamaina txiki ertain horiekin, ez daukatek era hortako transizio bat egiteko gaitasunik. Orduan, gauza da, nola egingo dugu hori, eta kontuan hartuko dugu mundu berrian enpresa batzuk agian ez dut lekurik izango. Eta hori izango dela baita ere, dramatikoa izango dan kontu bat, modu baten, baina realidade bat izango dana berehala. Eta Mercanerren kasua hor dago. Eta Mercanerrek berziklapen prozesu bat egin du, bere aktore ezberdinekin negoziatuta, eta bar. Eta hori da pixka planteatu beharko genukena. Gauza da, nork da nola zuzenduko du transizio hori. Nola lortuko dugu transizio hori ematea enpresetan ezagutza eta finantziazio nivelak espadia oso altuak. Orduan, hor behar deguna da, nola baiteko planifikazio eta kooperazio eremu bat, gobernuak, enpresak, langileak edo sindikatuak danok batera erabakiko dutenak nola egin gauzak. Ezin dugu inorratzean utzi, hori egia da, transformazio edo transizio hortan ezin dugu inorratzean utzi, batez ere langileria, baina oso konstiente izan behar dugu prozesu hortan egongo diala momentuak bakoitzak eman beharko duna bere aldetik. Eta hemen falta zait azkena eta nahi utzi bukatzen da finantziatzaileak. Ze bankuakin inork ez dugu nahi lan egin, baina kasu hontan eta askotan entzuten dugun zerbait da. Esatik ez du erakunde publiko batek egiten transizio hori, energian ere asko entzuten da. Ez daukalako behar du muskulo finantziero hori. Zoritxarrez gaur egun, erakunde publikoek oso muskulo finantziero txikia daukate, eta ikusten da gaur egun zein dian inbertitzen dutenak sektore guztietan. Eta dira BlackRock eta eraontako fondo putre horiek. Eta horiek daukatelako, beste gauza da, kendu diezaiok egun ala ez, baina momentu honetan horiek daukate. Horiek eta bankuek dira finantziatzaileak. Eta beraz, horiek ere joku honetan sartu beharko dute. Badaude beste mekanismo batzuk, uste da ipatu dara dana eta pasako nahiz, baina badaude beste mekanismo batzuk, Europako fondoak eta bar, Txina da adibide nagusina gobernuak berak transizio hori gidatu eta finantzatzen duna, estatu batutan azkenengo Research Innovation Action honekin gertatu dana horixe da hain zuzen. Diru pila bat jartzea estatuak bere industria guztia transformatu esan lehen bailen, baina hor jarri behar dena baldintzak. Eta hor baldintza horiek, finantziazio horiek okubertuzte baldintzak. Baldintza hori izan behar du, benetan helburu klimatiko beteko diala. Hau da, ez dirua hartu dago nahi detena egin. Ez, benetan produktu batzuk, prozesuen aldaketa batzuk eta bar emango dianak, mundu berri hortan lagungarri izango dianak. Estatuen parte hartzea enpresetan. Hau da, estatuak diru ematen baldin badu, edo erakunde publiko diru bat ematen baldin badute, diru horrek ezin du zuzenean enpresa horien irabazitara jun, estatuek adizta COVID garaian gertatu zen, estatuek partizipazio minimo batzuk hartzea, bere induten inbertsioaren arabera. Eta beraz, nola baiteko irabazi baldin badu, estatuek ere jaso desatela irabazi hori, ez? Eta ez Frantzian bezala, EDP
EDF barkatu nazionalizatzen dugu, galerak daude momentuan, eta galerei buelta ematen dieten momentuan berriz etorriko da norbait erosiko du presio oso baju baten. Hor ere, nik uste badaudela marka batzuk, eta lanpostuen bermatzeak ere izan behar du klabea. Enpresa batzuk itxiko dira bai ala bai, transizio hortan, baina ezin dugu lanpostuak era hortan. Horren berkolokazio batzuk egon beharko dute, edo enpresa horiek aztertu beharko dira ia transformatu ditezken beste prozesu eta behar batzutara. Orduan, oso azkar ja pasatu naiz aspaldi, transformazioa beharrezko dela, baina beharrezko bezain komplexua izango dela, beraz, hemen nolabait mezu eta planteamendu simplistakin ez gara inora itxiko, orduan hori da lehenengo mesua nolabait, transizio lagunduko duten produktu eta merkatu berriak topatu behar ditugula, energiturri berriztagarriak erabili behar dugu, eta nolabait ekonomia zirkular horrekin indarra hartu beharko dula, eta alde ezberdinen implikazio eta lankietza beharko dula. Planifikazio bat egin, planifikazio komun bat egin, denon artean erabaki beharko duguna, finantziazioak baldintzatuta, eta bukatuko dut, gaztarek esaten, askotan planifikazio egiten dalako, kontuz, ze planifikazio beharrezko da, baina planifikazioak ez du arrakasta bermatzen. Planifikazio papel da. Planifikazio hori ejekutatzea da behar dana, eta ejekuzio hortan, legislazioak eta barri izango ditu, beraz mundu, gobernu, politika munduak ere, presente hon behar du hemen. Eta benetako baldintza, betea erazle batzuk jarri beharko ditu. Eta besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri ere, Markel, industria hirigintza lurralde antolamendua gai potoloak izan dituzue izpide, azkenengo 40 minutu hauetan, eta orain zuena da txanda norbaitek, gogobetaren bat edo adierazi beharko balu, edo kezkaren bat, edo galderaren bat egin nahiko balu, gai hauen inguruan. Adrianarentzat edo, hainpatu dau Donostiako apoarentzako induela estudio bat zuaitzen gainean, okupazioaren gainean. Ez dakit, hortan pixkat gehiago sakondu daiketzun, azalduz ez dakit espeziak aztertu dien, ze eragina dauko lurrasalan temperaturan, horren kostoa edo retornuak, apur bat hori ez dakit sakondu aldaiketzun. Bueno, Donostiako, zen Donostiako egokitzapen plana. Eta egiten genuna zen, arrisku mehatxuaren bitartez eta arriskuen bitartez, saiatu hautatzen zeintzu dien leku hoberenak eta ze potentzial daukan Donostik egokitzapenarekiko bere boladetarako. Orduan, azterketa honek esaten ziguna da, non jarri ahal ditzakegun eta zein den horren efektibitatea. Zain beste ze kostu ekar dezakeen, zeren azken finean zen egokitzapen planerako potentzial guztia, ahalik eta guztia egiten deguna, eta nola hori bere boladak gutxitu ez bere boladak, estres termikoa. Bere boladak ezin ditzazkegu gutxitu, baina bai jendearen estres termikoa. Eta orduan, horrekin uste dut ez dela hainbeste egin kostua ebaluatu, baina egin daiteke, baina baizik eta zeko benefizio izan ditzazkegun olako akzioekin. Ze normalean gauzak neurtzen dira kostu finantzieroarekiko, baina ez ditugu neurtzen horretik jasotzen ditugun benefizioekiko. Dela, jendearen osasuna hobetu, urbalio bide gehiago eduki, polinizazio eta ekosistemak hobetu parte batzuetan hirian. Orduan, ez zen hainbeste kostuak, baina potentzial hori. Eta, ez naiz gogoratzen neurri esaktuetaz, baina azken finean olako egokitzapen neurri transformatibo bat, zeren hori da transformatzen dezunean sistema, eraginte asko izan dezake. Ez da berdina, lurraldean olako potentzialitate bat sartzen bali badezu, efektua igual asko handiagoa da, baina kontuan izan behar dugu hirietan jende asko bizi dela. Eta alduguna egin behar dela situazio hori hobetzeko. Bai, eixo. Adriana aipatu dituzu egokitzapen errazak eta zailak. Erra?
Errezak eta zailak. Bai. Errezen artean aipatu dituzu neurri sozialak. Bai. Sensibilizazioa eta hori. Niretzako garrantzitsuena hori da, sensibilizazioa, eta ez dut uste hain errezadanik. Ez. Eta barkatu, eta hori, gero industriara pasauta, azkenean industrian olako egokitzapenak eta aldaketak egin behar baldin badia, sensibilizazio hori ez baldin badugu landuta, oso zaila izango da hori aurrera ematea. Guztiz konforme nago, daramatzat urte mordo bat Euskaditik kanpo, eta euskerarekin pixkat korapilatzen naiz, bale? Egia esan, niretzako niretzako eta jendea plangintzan oinarritzen dugun, gure profesioa oinarritzen dugunentzako, gobernantza eta olako tresnak oso garrantzitsuak dira. Zen bestela ez gera inora heldutzen. Osea, guk eduki dezakegu nahi dugun jakintasuna, modelo klinpantiko konplexuenak, baina ez baldin bagaude guztiak ados zer egin behar dugun, zer garrantzitsua den, ez gera inora aurkituko. Orduan, konfunditu naiz hitzez, bale? Egia da, azpiegiturak dienak diela neurri gogorrak. Eta ez dakit, xamurra da blando. Ez da... Lehunagoak edo... Leuna, baina ez da errazarekin zerikusirikan. Bakarrik ez dela konstruitu behar, ez duzula jarri behar babeslekuak eta. Baina horiek dira, Europan adibidez, garrantzi pila bat ematen zaie, baita ere gure udaletxeetan garrantzi asko ematen zaie, zen bestela, benetan ez goazela inora. Horregatik esan nahi nuen guztioai, gaur egiten ari gehala egokitzapen neurriak guztio batera, eta horrek ere balio asko daukala. Markel? Ni ados nago, sensibilizazio prozesu egiten, horiek diala lehengo pausuak, baina nik beti izigitzen den nolabait, lehen komentatu da hortan, aldaketak ja etorri behar dute. Ez dago hau denborarik, ez dakiz ez da prozesu martxan jartzeko, eta jende bat, indiskutiblemente egin beharreko gauza bada, baina arazoa da ez dagoela denborarik, jendearen gana suabe iritsi, poliki esplikatu gauzak, eztabaida batzuk egin, eta bar, egin behar da, egingo da, edo egingo alda, baina oso azkar eman behar dian sensibilizazio prozesuak dira. Nik duda dauzkat alare sensibilizazio, ezagutza zenbatean jodan, ez dagoen ezagutza hori, zenbatean ez dagoen ezagutza hori, zergatik. Oen dela urte bete edo bi urte, de Guardianek aterasun horrelako inkesta, Europa mailako inkesta hundi bat, ez dakizen bat lagin, baina oso lagina hundi batekin esaten zuna, Europa mailan herrialde ezberdinetako aldaketa txiki batzuk gora bera, ezagutza, klima aldaketaren ezagutza eta klima aldaketen eraginen ezagutza 80% gorakoa zala. Hau da, jendea konstiente da, klima aldaketa dagoela, jendea konstiente da, klima aldaketak impacto eta eragin oso garrantzitsuak izango ditula, eta jendea konstiente da, impactu horiek eta eragin horiek bere bizitzan sufrituko ditula. Galdera aldatzen zanean, eta galdera esanean, zenbatean zaude dispuestos zure bizitza eraldatzeko klima aldaketaren eragin horiek murriztu aldizateko, 80tik jaisten zan 65 ingurura. Ze jendeak jaten, ni pres nago, espezifikatu gabe, zer dan zure bizitza aldatzea. Eta hirugarren kapa, baina zure bizitza aldatzea baldin bada, bidaiatu ezin izatea, kotxe ezin erabili izatea, gaur egun erabiltzen dezun beste, produktu mota batzutan akzesoa irisgartasun hori murriztea, eta hau da, benetan gure bizitzan egunerokoan oso barnera eta dauzkagun gauzak, eta klima aldaketaren ondoriozko transizioak eraldatu ditzakenak, aipatzen ditugunean espezifikoki orduan iristen da momentu, Ni pres nago sakrifizio batzuk egiteko, baina batzuk. Eta hor, 80tik 65 eta 65tik 50 bera. Orduan, ez da sensibilizazio prozesu bat, hau da, ez da informazio prozesu bat falta dana, nik uste informazio bat dagoela. Ez dakit deitu borondate kontu bat, baina behar dana da, nolabait, transformazio hori egiteko jendea konstiente izatea benetan, nik uste behar dana dela, eta hori nire ustea da, ez dakat informazioa, baina behar dana dela, konstiente izatea aldaketa etorriko dala. Guk nahi ala nahi ez. Eta guk nahi balin badegu aldaketa hori egin, eta alik eta inpaktu txikiena izan dezan lortu, eta adaptatu, egokitu, gaur daukagun sistema eta mundua
mundu berri hortara, igual inpaktuak ez dela hain gogorrak izango, baina espada hori gertatzen inpaktuak oso gogorrak izango dira. Hori da pixka falta da mesua, hau da, aldaketa badator. Zuek gu geldi goten baldin bagea, aldaketak joingo gaitu aurretik. Gure gainetik pasako da. Gu mugitzen bagea eta azten bagea saiatzen egokitzen gauza, igual egokitu gaitezke aldaketa hortara. Ez dakit, oso arazo zaila iruditzen zait, Itzegin ingurukoekin, mundu guztia daki klima aldaketa dagolak, mundu guztia daki. De hecho, esango nuke, zatia hundi bat, inkluso aserre dagola klima aldaketakin. Jode, porque tal, eske bero hauek, eske euri gogorra hauek, eske txingorra puskatu dite kotxeko kristala, jode, klima aldaketa. Ja, baina. Orduan, sensibilizazio kanpaina behar da, eta nik aipatzen nunean, eta honekin bukatzen dut, industria, sindikatu, enpresa, finantziazio erakunde horiek, nik uste behar da, batzutan, dakatiru ipenda, pentsatzen dugula, gizartoen eliteak diala horrelako jainko batzuk. Dana ezagutzen dutena gondo eta daukatena horrelako, eta ez da horrela. Orduan, behar dana da, nolabait, aldaketa horren transformazio hortarako borondate batzuk leku konkretutan esarri, eta borondate hori goiti bera sustraitu, nolabait. Ez dakit nola egiten dan, ez daukat posima magikorik. Baina ados nago. Igual, gustatuko litzeake, niri gustatzen zait pilo bat, frase bat dena, arrazoi oso onak dauzkagu, oso gauza txarrak aukeratzeko. Eta hori egia da zen, azken finean, zer da errexena, kotxe hartzea. Zer da errexena, odo zer da nun erosten dut, supermerkatuan zen daukat guztia. Olako ekintzak, nik neregan pentsatzen ditudanean, ni bakarrik naiz, baina guztiak eranean. Orduan, ez da bakarrik, nik guztiz argi daukat borondatea asko behar dela. Baina baita ere behar ditugu aukera hobeagoak. Ez aukera errezenak ezin dira txarrenak izan. Aukera errezenak izan behar dira hoberenak. Eta hori baita ere, gure mentalitatea aldatu, baina baita ere, zuk esan dezun bezala, sektoreak aldatu, nola kontsumitzen dugun aldatu, hori niretzat fundamentala da. Bueno, igual oso mezu pesimista kartzea nator, baina barkatuko ez da zu. Lehena hau aipatu dugu modu oso desberdinean, hirurok eta honekin. Hirurok aipatu dugu zelabait evento katastrofikoen errekurrentzia, bai honintzek, bai inakiek eta bai neuk. Eta baso gintzen garbi dau, 2018ko zelaiteko singo. Bai, esaten abiena da, asko, modernizazioetan, asko ikusten dugula kataklismoen rekurrentzia. Eta baso gintzen, zerbait aldatu baldin bada, da kataklismo hori eman dalako. Zentzu hortan, oindala, ez dakit, 4 urte, 5 urte eukigen lehoko bilera, deba hoiena 30 marrana, eta emeuko irakasle batzuk, zelabait, bronkia botaztien oso negatibua izategaratik. 5 urtetan oso gutxi aldatu da panorama deba hoienean, ez badago kerrera egin. Orduan, Markelek aipatzen dauen urgentzia hortan, eta urgentzia bat dau, pertsonalki uste dut kolapso provokatzen ditugu, edo ez dugu aldatuko. Orduan, pena bada, ez dugu ikasten, baina enpresak itxiko diaz, aldatuko dau. Nik ez daukat esperantzarik, eta bi ume dauzkat. Orduan, ikusen egun. Ni tendentzia duka positiboa izatera, baina ni bai ikuste ditut kanal oso positiboak daudela, aukera oso positiboa daudela. Eta transformazio batzuk oso zailak dianak, eta zoritxarrez askarrek iman beharko ditugunak. Nola esango dut hau. Ni bai ikusten daudela kanal batzuk, transformazio hortarantz, bidea irekitzen dutenak, eta gaina bidea irekitzeaz gain, irekitzen ari dian bide berri horiek, inpaktua izango dutenak, inkluso gure mundu antolatzeko moduan. Nik uste daudela sintoma batzuk, eta erabat ados nago oso sintoma ahulak diala, eta igual ez dela nahiko, baina badaude sintoma batzuk, oain dela 10 urte esan balizki dute, guk ez genitunak inundik inora sinistuko, eta esango genuenak erotuta gaudela. Eta sintoma batzuk dira, nola Europa mailan estatu batutan ari dian fondo publikoak sartzen finantziatzera
merkatu pila bat, sektore pila bat, enpresa pila bat, oain arte finantzazio publikoa etzanean, sartzera inkluso, COVID garaian eta oain transizioko fondo hauekin, bai, Europa maiztatu batutan, sartzera, finantziatzera, baina baita jasangarritasunezko gauza batzuk, finantziatzera ahulenen sektore batzuk, ez da nahiko oso gutxi da, baina badaude sintoma batzuk hor aldaketa batzu datozela, ez dut esango mugimendu keynesiano bat egon dela, baina badago horrelako sintoma batzuk, bezaki, brote berde batzuk edo dian. Badaude beste sintoma batzuk eta da, eta horren lagutxi irakurtzen nion testu bat, ez dakit zen izan baina, irakurtzen nion testu bat esaten zuna, enpresak handienen berde izaera hori, berde izan nahi hori, beti porrot bezala hartzen dugu, eta igual da irabazi bat, igual da sozialki lortu dugun zerbait, enpresek ere, beraien itxura, nahiz da, lortu behar duguna da, kosmetikotik aratago jutea, baina igual da irabazi bat sozialki lortu duguna enpresa horiek berde izan nahi izatea. Energi berriztagarrien sektorea da, inungo dudarik gabe, bide berri horietako, bide berri, nolabait, ilusiogarri horietako, adibidek nabarmenena, nik ustango nuke. Energi berriztagarriak, autokonsumoa Espaini mailan biderkatu da 4-5 aldiz, azkenengo oso urte gutxitan, 5-6 urtetan. Energi berriztagarrien zabalkuntza munduan, Europan, Txinan batez ere, baina Europan zabaldu da pila bat, eta ez dira beti eoliko, Capital Energik jarritako, ez dakiz, eoliko parke 8 gigakoak, ez, daude txikiak, daude ertainak, daude kooperatibak sortzen ari dianak herrietatik, megabatio bat, megabatio erdi bat, badaude hor brote batzuk, egin behar ditugunak inzentibizatu, eta nolabait, sustatu askoz gehiago eta multiplikatu daitezen. Nahiko izango da, ez dakit, askoz gehiago behar ditugu, baina irutze zait, positibismoak dauzka arriskua, eta da, eserita esatea, jazta, se acabó. Gau inda dago, total, jazta, berrola bestea eta horrengoa mundua konpontzen, izer konpondu behar dut. Baina hori, arrisku hori, nolabait negatibismoak ere badauka, jazta, izorrauta dago, eta total eseriko naiz, eta ikusiko nola izorratzen da munduan. Orduan, positibismoa badauka nolabaiteko esperantza bat, eta ni uste hitz klabe esperantza dela, eta da, esperantza bat irekitzen dula, lehio bat irekitzen dula esperantza hortara, esateko, mundu berri bat posible da, eta mundu berri bat sortzen ari da, oso motel, oso desbiatuta oraindik, baina sortzen ari da, badaude erraminta batzuk, badaude malgu batzuk, helduleku batzuk, eta nik uste helduleku horiek eutzi behar ditugula, eta indarra egin behar dela hor sartzeko. Galduko dugu, horretik planteatzen dut bat, lau gune horien dikotomia, osea bat, elkargune punto batzu bilatzea, baina galduko dugu, galduko dugu, seguro. Txiko dira enpresa batzu langileak kalera botata, segurazko jarriko dira parke batzuk, eolikoak, handiak, iberrolarenak dianak eta iberrola bakarrik irabaziko duna, baina irabazteko askoz gehiago dago, transizio hortan, galtzeko baina eta batez ere, transizio horrek irabazteko askoz gehiago eta esperantza askoz handia dauka, nolabait beste aldean gaur egungo eredu berdina mantendu eta jarraitzeak baino, ez dakit nahiko izango da. Nik tendentzia positibo hori badaukat barruan. Nik ikuste ditut gauzak aldatzen ari diala. Eta obviamente daude kataklismoak konstantemente eta zaila da, egunero jeikita esatea, venga gaur bai. Baina nik uste hori dela esfortzu baita ere behar duguna. Eta gero legislazioa klabea da. Legislazioa da ardatza. Eta legislatzeko, irabazi behar dira gauza batzuk. Eta legislazio eta irabazteko, igual diskurso batzuk modifikatu behar dira. Eta nik uste hor badaudela adar batzuk, eta adar horietan utzi behar dugu, eta adar horiek sustraitu behar ditugula. Batetik Mark elekzioen abiadura behar dela, orain sartu behar diren aldaketa horietarako, eta bestetik Adrianak zioen, eta hirigintza esparru horretan sartzen, bakagula hor ziurgabetasuna plangintzara sartu beharra, ez? Gaur egungo egoera eta itxeiteran ator araudiaz planteatzen duzuna utopia bata. Utopia zeren eta baukagu argazki finko bat, apoak, 8 urtetara aurrikusita daudenak, eta normalean 8 baino urte gehiagotara aplikatzen direnak, eta erantzun azkarra behar duten egoerak zartu behar direla medio, ez? Hor dakagu baita be, hirigintzan orain arte eta eredu izan dela, beti itxeiten dugun horretaz, ez? Aprobetxamendua, ez? Eta aprobetxamendua da etekin ekonomikoa. Aprobetxamendu urbanistikoa,
beti da etekin ekonomiko bat. Eta azkenik daukagu hirugarren saltza eta dala araudia. Hor daukagu, hasten gara lurzoroen legetik, 2006koa, baina oso berandu Euskadi mailan indarrean sartu zena, 70 urtekoa eta eredu berdinekin goaz. Bestetik daukagu ordenazioan DOT, PTP, PTS oso mantxo, oso mantxo. Orain gabiltza PTS eolikoak eta ateatzeko, indarren jartzeko urteak behar dira. Eta gero daukagu ere, plangintzan beran, edozein plan txikiena ere aurre ateatzeko, prozesuak gutxienez urtebetekoak direla. Eta apo batez hitz egiten baldin gabiltza, 4-5 urteko edo gehiago, askoz gehiago, ez? Beraz, zu orain teknalian zaudela eta nik inbidia daukatzen ikasteko eta gauzetaz pentsatzeko ordaintzen zaituztela, ez? Nola ikusten duzu datorkigun kontekstu hori, erantzun azkarrak behar dituena eta administrazioaren papera. Administrazioaren erantzunkizuna, ezaten dut, zeuen ikuspegi hori benetan martxan jarri alizateko. Ez da erantzun bat ere erraza esaten duzuna, zen azken finean gauza bat esan dudana presentazioan da justo abiadura oso motela dela. Eta normalean, gure autonomia erkidegoan eta baita ere Espainian legediarekin plangintza dator. Orduan legea batzutan aldatu behar da, eta bar. Nire gomendazioa, ez gomendazioa, baina nik ikusten dudan moduan da batzuetan beste hiri batzuek, naiz eta ez izan Espainiakoak edo Euskadikoak zer egiten duten eta nola aurkitzen dian oztopo horiekin eta ze erantzun mota kreatiboa ematen duten, nahiko, izan daiteke modu bat, nola ikasi dezakegun Europa mailan adibidez, nola plangintzaren aldetik gauzak egin. Zeren, Espainiako plangintza, adibidez, Italiakora eta alde mediterraneokora dauzka legean baita ere oinarritzen da. Orduan, batzutan, adibidez gertatu dena Bartzelona, bere apoa ez du aldatzen 1976-etik. 50 urte. Eta nire ustez, Espainian da honi buruz gehiago transformatu den hiria. Daukate esu berdeen plangintza, non hasi dira jartzen dena berdea, gero ezagatu dezakegu zer gertatzen den lortearekin, baina hori eraman zuen nahiko denbora, zeren neurri xamurrak ez duten funtzionatu eta gizarteak esan zuen, hiriko populazioak esan zuen ez zuela olako zerbait nahi 2009an. Baina orain berreskuratu dute, konbentzitu dute jendea, eta orain aplikatzen ari dira olako transformazioa dira, da lokura bat. Zen azken finean da, kale bat berdea eta kotxerik gabe, bestea kotxekin. Kale bat berdea, bestea kotxerik gabe, eta beste aldetik baita ere. Eta adibidez, erabilitu dituzte baita ere, tresna batzuk diela askoz fleksibleagoak, urbanismo taktikoa ezakit ezagutzen dezuten, baina non erabiltzen dituzte, testatzen dituzte gauzak. Orduan, lurzorua pintatzen dut eta ea nola jendea mugitzen den. Eta ondo etortzen balin bada eta jendeari gustatzen balin bazaia, venga, oazen hori implantatzea. Edo, daude beste tresna batzuk, eta batzutan egia da plangintzak ez digula laguntzen, baina oraintxe bertan legediak aldatu denez eta klimaldaketaren legea daukagunez, nolabait aprobetxatu saiatu behar geha. Zen batzutan da, eske datorkit mobilitatea, eta energia transizioa, eta klimaldaketa, eta ez dakize, eta osasuna, eta bar, eta normala da situazio horietan blokeatzen, zerrekin hasten naiz, zer egiten dut. Baina beste leku batzuetan zer gertatzen den begiratzea, nerezako baita uste eta asko funtzionatzen duela, adibidez.
Bai, bueno, hor baikorra, eskorra taipatu da, niri askotan galdetu idate eta ni argi dauka, ni eskorra naiz. Baina arazoa ez da hori, ze badira eskor pasiboak eta eskor aktiboak. Eta badira baikor pasibo larregi. Nahiago dut eskor aktiboa izan, baikor pasiboa baino. Horren, hemen Markeli entzunda eta nik uste gainean ados nago ez da. Nik uste gero eta gehiago sartu arazoetan, orduan eta gero eta gehiago ataratzen dugu ikasgai, gauzak oso konplexuak direla. Oso. Igual beti izan dira horrela, igual gero eta gehiago, baina nik uste pandemiatik hasita behintzat, hortik aurrera eraskotako pandemiak etorri zaizkigu, ez bakarri osasun aldetikoak, eta horren konturatzen gara, ostia, edo zertarako, ninago nire herrian komunitate energetiko batean, eta zoramena da. Eta hor dago paradosa bat, gauzak oso konplexuak izan, eta iraultzaren izenean oso analisi simpleak egin. Plakak ipiniko ditugu jo, saiatu zara. Orduan, hor badago nolabaiteko tragedia, ez da, hau da, gauza oso konplexoa dira, horrek esan nahi du, eskapatu egiten zaizkigula hainbat erabakigune, baina alde bat, baina beste horrekin batera, edo, badago premia larrialdi bat aldaketak egiteko. Eta hori fizikoki nik uste dut hor talka sortzen dela. Hau da, gauzak txarrera harinago doaz, gure saiakerak baino gauzak nolabait zea. Eta, baina horren alternatiba ez da simplizitatea edo ez, gehiago igual simplekeria ez. Horrek, hemen denok, nik uste dut hitzaldi guztietan modu batean edo bestean, atara da eskala diferenteak direla. Ez da berdin, Gipuzkoa, edo Euskal Herria eta Gipuzkoa eta Deba Baiara. Ez da berdin, Debagoiena edo Beko partea, baina ez da berdin Debagoienako basogintza edo Debagoienako nekazaritza, edo ez da berdin kooperatiben mundua edo pimena edo enpresa txikiena, orduan, egia da eskala asko daudela. Eta oso zaila da, baina hori da apostua, eta segurazko ez apostuak eskatzen duen erritmoa baizik eta bestelako erritmoan, ez bagara kapasarinago egiteko, baina eskala guzti horiek bakoitza dauka bere ez, zea parte hartzeko eta parte hartzeko, eragiteko, baina eskala guztiek bai egia dena da, danak kateatuta daudela. Kateatuta daudela. Zuk esan duzu modu batean, zu beste modu batean. Eta, karo, baina kate hori, ez da berdin industrian, dela kate, enua esaten virtuala, ez da virtuala, baina esan edu, zuk aipatuz, enpresa txikia eta hundia eta hor badago, ez, batek eragiten du bestea, talde, baina kontuz, uholdeaz ari garela, herri edo hiri batean diren, zuk aipatu duzu adibide hori, ez, uholdeak eta ospitalea eta beste eta, hiri batean gertatzen diren uholdeak, eskala ezin da hiri horren eskala zehatzean aztertu. Ze eskala guzti horiek lurralde eskalak dira, eta badaukate lokarri bat, lotune bat, eta da ura. Orduan, askotan ikusten duzu, hiri bateko, uholden kontrako plangintza eta izan neurri gogorrak, izan neurri bigunak, eta dinosuzu, hori udalerri ikuspegitik eginda dago, ez da kontuan hartu, udalerri hori dagoela, ibai arro baten erdian, eta beraz, kontuz, arazoa goiti dator, eta orduan behar da ikuspegi zer bat, eskala diferentea, baina lurraldeak batuta eta ordenan, goiti bera uraren kasuan. Orduan, eta zer esanik ez, hemen aipatu da administrazioa eskala da, baina baditu eskala hainbat, ez da berdin Jaurlaritza, edo Bizkaiko, kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundia, edo udalerriak, orduan horre zelan, ez, orduan diozu, baina horren aurrean diozu, edo banua misiolari, edo orduan eskorri izan da ere, saiatzen zara, ikasten eta hanka sartzen. Ni baten irakurri nuen, noa esaten ze taberna zen, baina komuneko atean atzeko partetik, ni jesarritan nengoela zeuen idatzita. Hobe, arrazoiaren parte bat euki sasoiz garela, eta ez arrazoi osoa berandu denean. Horrek esan nahi du, hanka sartzeko eskubidea ere erreibindikatu behar dugula. Baina nolabaiteko zera, ez da? Eta ni alde horretatik, eta maitzeko, nik uste dut, Debagoienan egonda,
eskala konpota horretan, gauz asko erabakiak hemetik kanpo daude. Batzuk hemetik barruan. Orduan, nik uste du hor saiatu behar garela, edo bertokoak, ni ez deko zer ikusiri, deba ibaia ez, arroa, eta ni bizi naizenekoa Leart ibai. Ez industrialdetik, ez dakiz zer, eta baina orduan nik uste dut garapen agentziaren bide horretatik eta begiratu behar da, zenbateraino behintzat batu daitezken apostuak, behintzat 0 kilometro hortan diren eta hartu daitezken erabakien menpe. Eta indarregin kanpora begira, baina ez zoratzekoa da, baina zoratze horretan ere badira eskalak. Eta nik uste dut hor, saiatu behar garela integratzen 0 kilometro hortan integratu daitekena eta erabaki, planifikazioa ez da nahiko, da gero zelan kudeatu, eta beste gero eta importanteagoa, zelan kudeatzen diren ziurgabetasunak. Ez dago ezer ziur, edo bata izatez duen bezala, ziur dagoen bakarra da, dana dela ziurgabet. Baina hori ere kudeatu behar da, eta ezin gara egon dana ulertu arte hasteko. Hanka sartu, desente, apurba gehiago sartuta ere ez da arazo. Balio badu urrengoan eta aurrera egiteko, beti berandu gabiltza. Baina, nik uste, inmobilismoa dala indezakegun gauza itxarrena. Ni nire partetik esango nukena da eskala gauza eta baita ere sektoreekin zer ikusia daukana koordinazioa transversalki sektoren artean eta maila ezberdinen artean da fundamentala. Eta da gauzat kostatzen duena pilo bat. Transversalki nekazaritza sektoreak, energia sektorearekin ez dijoaz bide berdinean. Tardan, koordinazio hori nola lortu? Galdera handia, baina fundamentala da. Eta gero, betik goruntz eta goitik beruntz, Europatik herrira eta herritik Europara, baita ere nolabait koordinatzen joan behar gera. Zen bestela, hautatzen ditugu gauzatzuk, gero, ez daukate zer ikusirik beste eskala batean hartzen diren erabakiei buruz. Orduan, niretzako plangintza ez da tresna bakarra, ez da bakarrik gertatu behar dena, baina bai dauka zerbait fundamentala klimaldaketaren egokitzapenerako, zen azken finean egokitzapena tokiko fisikoki eta lurraldean gertatzen denari buruz da, eta plangintzak hori saiatzen da kudeatzen. Orduan, hori izango litzateke, niretzat oso erronka handia da, batez ere koordinazioa, eta ez bakarrik vertikala, baina baita ere horizontala. Mikeli gehien bat zuzendutako galdera, begiratuta enpresa mundua eta debagoieran ditugun enpresa mota, ikusten dugu gehienak direla nolabait komponente, ero ez duten gehienak merkaturatzen produktua. Beste baten eskutik heltzen dira merkatura. Eta horrek baldintzatzen dau euren lana, kasu askotan, badaukate bezero gutxi eta bezero handi. Eta beste kasutan, ja zerbait landuagoa dutenean, bezeroa askotan da erakunde publikoa, orokorrean. Hortan, kasu horietan, eta itxuratik haratago, lehen aipatu duzu, enpresen itxura egitearen asunto hori, badago historikoki badauzkagu hainbat adibide nolabait eraginkorrak izan direnak. Eta, uste dute errezena buruan aipatzeko bada etiketa energetikoa elektrogailuetan. Horrek kriston revoluzioa izan zuen, eta, eragin handia izan zuen enpresetan, eta pentsatzen dut gertuen eta azkarren egokitu zirenak nolabait lehiakortasun handia izan zutela. Eta kasu honetan, nik uste dut etorkizunera begira, Baiarago enpresak egon beharko lirateke ez bakarrik bukaerako produktua nolabait jasangarriagoa izaten, baizik eta egiten duten prozesuan jasangarritasuna goitik bera kontuan izaten. Eta hori izan beharko genuke,
ez dakit, urra, lurra, aidearen erabilpena, kutsadura, ez dakit, ekodiseinatuak diren eroez, bizitza osoko zirkularizazioa, ze energia motak erabiltzen diren, bertako energia dan ala ez, eta nik uste dut horrek etorkizunean eduki behar dauela demanda bat, eskaera bat eta behar bat enpresentzako. Eta zenbat eta aurrerago egon bide horretan, uste dut gure enpresak lehiakorragoak izango direla. Baina ados nago, nik oso labur. Duda daukaten gauza bakarra da izan behar duen zertifikazio bat, ala izan behar duen lege bat, esaten duna hau espadezu betetzen ez du balio. Eta ez automobil gintzan, baizik eta kotxeekin. Etiketatu batu dauzkagu, A, B, C, D, hiri erditara ezin dugu sartu kotxea espaldin bada ekologikoa, eta bar, eta beste. Gertatzen dena da, momentu jakin baten, industria egokitzen dela etiketaziora, prozesuan zehar esaten, hau hibridoa da, eta gaina gero lobi lana egiten du atzetik, esaten dio, hibridoak sartu ben. Eta hau da, ez dakizer gaza B. Orduan, etiketazio bat nik uste, etiketatze horren alternatiba nik uste egokia dela, eta leku askotan ikusten dela, eta gaina gero eta gehiago ari da azterketa horiek, porque kuantifikazioa ez da bat ere zaila, bizitzan zehar dauzkan prozesuen eta materialen erabileren eta barren kuantifikazio hori, hau da, bere aztarnaren kuantifikazioa oso errez egin diteken oso errez. Badaude mekanismoak kalkulatu alizateko. Gauza da, horrek nola eragingo duen gero. Eta hor da burruka ez da burruka teknologikoa. Da burruka, ez da nola ditu, politiko-kulturala. Politikoak jarreko du hiri erdira sartu ezin izateko etiketatu sistema bat, lehenengoak ejatuko ganak izango geha, ostras, nik noa ez nire sartu hiri erdira. Nik uste, eta automobilen adibide berdina jarraituz, nik uste, mekanismoak izan behar dutela, batez ere behar dugun azkartasunagatik, mekanismoak ez du izan behar etiketatuak eta hau balin badukazu hona bai, mekanismoak izan behar du 2025 urtetik aurrera ezin da saldu kotxe dieselik, punto. Eta horrek berak karriko du industria guztia mobilizatu behar izatea, eta 2025 jartzen balin baduzu gero igual 2018an beteko da, administrazioak bezala, hemen mundu guztia dauzka bere denborak, eta txikleak bezala estiratzen dira gauzak, eta gaina batzuk indar gehiago irute besteak, baina nik uste ja iritsi ala momentu bat, nun legislazioak mugak jarri behar ditu. Bestela ez da lortuko velozitate hori, behar dugun velozitate, eta muga izan behar du, nik karbono tunelean sartuko naiz, bete-betean, baina nire oinarriengatik, baina muga izan behar du, karbono konsumo batetik aurrera, prozesu horrek ez du balio, ezin da merkatuan saldu. Hau da, merkatua itxiko da, eta merkatuak izten balin badia, ez daukazu peste irten biderik adaptatzea baino. Eta hori da, nik uste dut, gaur egunean ulertzen dan, efizientea dan eta efektiboa dan mekanismo bakarra. Eta gero sartuko gehan noiz, zenbateraino mugak esartzera, baina izan behar du ze behar dugu hemendik 20 urtera, hau, 10 urtera, hau mugatuko da, hau 15 hau eta 20 beste hau. Eta legislazio bidez, horrek zaten un legislazio da la klabea, legislazio bidez egin behar da hori. Zein da zure iritzia, hidrogenari buruz sortutako espektatibak eta gaur eguneko egoera, nire iritzian fraudetik oso gertu. Nik uste oso konfliktiboa gai bada. Nik uste gaizki ulertu, gaizki gizarteratu dala, eta gaizki gizarteratzaren arrazoia izan dala, lobby batzuk saiatu diala, zeukan baino leku handiagoa eginarazten. Hau da, hidrogenoa soluzio bat ez da orain. Nik 2013an junitzen Alemaniara, eta ja proiektuak zeuden hidrogenoa energia almazenamendu bezala erabiltzeko. Eta askoz lehenagoko gaia da. Kontua zer da, kontua transizioa erabili nahi izan dela, aparte logo guztiak berdez pintatzeko, erabili nahi izan dela baita ere, esateko, nik nire negozio eredu berdina, eta fikatzen bagea, danak dira enpresa fosilak. Nik nire negozio eredu berdina nun daukat, apenas aldatuta ezer hidrogenoan, daukat likido bat, pizka fluido zailagoa da, baina fluido izaten segitzen du, nire auditeri guztia balio dute, nire prozesuak auditeriak egiteko, nire prozesu kimikoak, nire danak balio dit, eta azken erabilera ere ez da aldatu behar, porque gasolinera izango da berdina, baina hidrogenoakin. Etxetako kaldera izango da berdina, baina hidrogenoakin. Gainera igual, hasta utziko diate, gazakin nazten hidrogenoa, eta orduan, negozioa honik eta borobila bateako zait. Oso garbi zeon aspalditik hidrogenoak zauzkan nitxoak, eta zientziak aspaldi izan du hori. Ez da guaingo kontua, eta guain berriz errepikatu behar izan du, aspare esateko kontuz.
Baina, eta ja, lehen esan dut, Energian Agentzia Internazionalak ja aurtengo azkenengo proiektzioetan hidrogenoak kendu du etxe bizitzatik, garraio bide askotatik, sektore asko oain arte ematen zutena, danak hidrogenoak izango zela, ja ezabatu da hori. Baina horrek ez du kentzen, gaur egun bere, hidrogeno kantitate oso handiak konsumitzen ditugula, prozesu ezberdinak erabiltzen ditugulako. Hasi petrokimikatik, jarraitu pestizidetara, eta ez da. Orduan, erabilera hori murriztuko da, edo ez dakit murriztuko, baina murriztu beharko litzake agian, baina jarraituko dugu hidrogeno pila bat behar izaten. Amoniakoa, hidrogenoaren derivatuak, metanolak, ez dakit, pila bat beharko da. Eta oain arte, produzten dugun dana da, fosilen bitartez, 89tik gora. Orduan, gaur egungo kantitate berdina produzitzeko ere, elektrolizatzaileen gigabatioak behar ditugu, eta egaitza egiten asko. Murrizten balen badugu erdira ere, eta hori da nik uste daukagun tragedia hundiena, zuek hartu energia konsumoak, hartu produktuen konsumoak jetxi erdira, ez askunde bat erdira, ez dakit nola egiten den hori, baina jetxi erdira, eta hoindi behar da, Jesu Kriston transformazioa energia produkzioetan, produktu ezberdinetan, eta bar. Orduan, hidrogenoa izan dela oain arte, jende batek bere lekua mantendu izateko aitzakia bat dudari gabe. Desinflatu dala dana asko. Eta ikusten da, ja ez da, eta ikerketa munduan ere ikusten dugu, ja proiektuak kasi linearik ez dago hidrogenoa finantzatzen dutenak. Lehen pila bat, azken 3 urtetan, bat ezun ez zegoela beste, ikerketa guztia bideratu behartzala horra.